Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea. Kaixo, ongietorri Birikiko atal berri batera. Atal berezi bat da, ze gaur improvisatuko dugu, ez da, Itzol? Bai, ez dakigu zeri buruz itekitera gatoz, bueno, Hori bai, da. ongizateari buruz Bai. itekitera gatoz, baina horrarte. Bai, Horra- mezuak ailegatzen joango dira, eta gu improvisatzen joango gara. Oso ondo. Eta gurekin dauzkagu, Iraide eta Garazi. Zer modu, zer zaudeten? Ondo, bai. Ona etortzen naizenean betik pozik. Beti. Eskeamos. Ah. Claro. Ez, ondo. A ber, pizkat nekatuta, ze astea luzea da, unibertsitatea, lana eta guzti, baina ondo. Pizkanaka, dana eramaten nahi, pues, lasai, orduan. Ondo esango dugu, bai. Zer, Iraide, ez moduz? Ba, bueno, pizkat estresatuta, bigarren batxillerra, eta movida guztiora, zibatxi, bai. Bueno, baina ikasketatik kanpo. Bikain. Bueno, ikasketak ez da... Batxiller, Ez da dena. dena ondo. Batxiller kenduta dena. Bai, konguerra. Zer moduz? Ba, ni nahiko berdin, bigarren bat bizira uten egia esan da. Da, como, gozaltzea astelea, bazkaltzea ebau eta faltzea pau. Baina, pues, no sé, alakoa da bigarren bat, ez da? La pau. Zuzela nagitzen. Bueno, ni aste batzuk daramatzat pizkat plof. Ez dakit eguraldia den, edo zer, ez dakit nahiko independente nagonanko introspektibo momentu honetan. Pero, ez dakit. Energia desberdinetan gaude, orduan, ea zer ateratzen den hemendik, ba, bai. eta jasotzen dugu ja hemen gure lehenengo Din, din, mistu din. sekretuan. Jasotzen dugu, irakurriko dut. Barakaldoko gazteek mezuak bidalizkigute eta komentatuko ditugu ea hobeto egoten lagundu aldi egun. Bai, segu gara psikologaz. Psikologaz de la vida. Psikologaz de la vida. Lehenengo mezua irakurtzen zuzok? Venga, ba. Jaso eguna? Venga, a ver. Hau, ez da? Random one. Bale, berria, ez da? Bale. Anonimoa, 25 urte, trapagaran. Atrapagoan. Poliki kuadrillatik urruntzen ari naiz. Ia denek bikotea dutelako eta euren planak beti bikoteka direlako. Lekuz kanpo sentitzen naiz eta ez dakit nola egin adin honetan lagun berriak egiteko edo beste giro bat topatzeko. Wow. Ze zaila, Bueno, zaila eta oikoa, Bai, oso oikoa esango nuke, Bai. Zintu zara zuk horrela? Ba, nik ez no sentitu holan, baina oso errala da, mitiko, pues, jo que se zuen lagun bat, bikotearekin hasten da, eta orduan, ba, haian kuadrillagaz gutxiago geratzen da, edo, ba, plan batzutara zajuten, ez da? Edo zuet bizi duzue, alakorik. Ba, baitu nik uste dut zaila dela, zein ere, bueno, bikotea daukat, 19 urte ditu, eta klaro, ba, lagunekin eta kuadrillekin egotea, pues, kriston plana da, baina batzutan bai bada zaila nola, gauza biak nahastea, adibidez nire mutilaguna ez da nire kuadrillakoa. Orduan, bada como salto, holan, bagun bat honekin, beste honekin, orduan, ni behintzat uste dut ondo moldatzen naizela, ba, ez usten alde batera, ez bataz bestea. Baina zaila da, eta klaro, anonimo honen ikuspuntutik, ba, zaila da jo, ba, bera batin bada bakarra, ez daukala como plan bat kanpokoa edo ez dakit bikote batekin, bada como kaixo lagunok, hemen nago. Bai. Orduan, ba, zaila, da, baina ez dakit ze erantzun egia esan. Nik uste... Erantzun dut niri gertatzen zaidana, klaro, baina ez naiz, aki... Nire gertatzen zaire, nik ikusten dut, edo bizi izan dut, niretzako adibidez, konturatu naiz, kuadrillaren kontzeptuak ez duela funtzionatzen. Osea, bai logunak dauzkadala eta bai biltzen naizelaekin, baina kuadrilla kontzeptua batzutan daukagu oso lotuta, zakit zergatik gure izaerarekin, eta batzutan oso, ez dut esan nahi kontrara jokatzen duenik, baina batzutan mugatu egiten gaitu, bestelako aisialdi batzuk egiteko, edo gurekin egoteko denbora batez, eta disfrutatzeko gure buruaz eta gure beste kontu batzu. Eta, ulertzen dute, eta deseros da kontua, eta mingarria izan daiteke pertsona konkretuenek bidaltzen duen egoera. Baina uste dut ere hortik kanpo badaudela aisialdi mota desberdinak, eta, pues, ez dakit. Kuadrilla pizkan bodinozu edo nola. Kontzeptu horretatik, kuadrilla kontzeptu horretatik. Hombre, baina nik uste kuadrilla dela lagunak orokorrean, ez bakarrik ez dakit auzoko lau lagun berdinak. ez? Bai, osea, nik justo hori pentsatzen dut dela kuadrilla, en plan, betikoak edo justo beti geratzen zaretenak, talde bat duzuenok, osea,
kuadrilla, beti garatzen zarete berdinak, eta azkenean ulertzen dut agian kuadrilla izatea badela en plan, zerbaiten parte zara, ez da? Talde Bai, horretak espazio seguru bat da. Hori da, baino ezakit batzutan, inkluso toksikoa izan liteke. Ze, Bai. nik ezagutzen ditut kasuak adibidez, kuadrilla bat dozula, eta ez dozu nahi, justo egun hartan kuadrilla horrekin atera, oza, nire egun batzu egitatu zaie, eta zerretzen dira, edo alako gauzak, ez da? Eta hori nahiko toksikoa da, baina azkenean kuadrilla denez nahiko kontzeptuaian itzitan gu gara, eta gu geratuko gara, eta gu geratzen gara beti, edo ez da inor gehiago sartuko, eta alako gauzak. Edo geratzen ezarenean, en plan, hau ez da geratu, no seke. Bai. Eta pertsona horretaz txartitze egitea. Nik egin izan dut, aurren hartu beharra daukat, dinamika horretan nago naizela, eta deskonfiguratu egin naiz, edo beste gauza batetara. Bai. Biderretu naizela, horregatik komunikatu nahi nuena zen, badaudela beste gauza batzuk, irmotasun talde, edo mugatu dagoen talde horretatik, edo... Nik uste hori dela arazoa, osea, kuadrilla bat toksikoa egiten dela, kuadrillako bakoitzak ez daukanean nola beste aizialdi mota bat, ez dakit azaltzen aizen, dinot, adibidez, gu kuadrilla baldin bagara, eta ni ez baldin baditut inolako lagun gehiagorik, zuekin nagolako fijo, Bai. de corazón, zuekin, full, ez. Baina, zuaitu alabidez baukazu bikote edo baukazu ez dakiz, taikondo egiten duzu, eta ostiradetan, kanpionatoetara juten zara, ez dakit. Orduan, bakoitzak baldin badaukak nola beste, zirkulo hortatik ateatzeko zera, pues como, bueno, lasai, jun taikondora eta egongo gara ostegunean, pintxo bote, adibidez. Orduan arazoa nik ustea... Aukerak daude, nik uste dut. Ideia horretatik ere atera bar garela. Kostatzen da, baina, bueno, si se puede, yes we can. Ni esango nioke aukerak daudela, eta animatzeko beste, inguruetan mugitzeko, taldeetan sartzeko, edo ez dakit. Barakan aukera haunitz daude ari zidarriaren enburuan. Trapaga ez da Barakaldo. Sartzen magaran, gainera hemen dugu gurutzetako bat, de hecho, ekarri dugu gurutzeta representando gurutzeta, esa zu, a ver. A ver, zer esaten duzu. Gurutzeta Barakaldoren parte da. Zure ustez. A ver, alde batera usten gaitu zure. Bueno, ni bagatzakoan. Eta alde batera utziko dugu kema hau, ez da gure gaurko gaia, ez dakit bifa daukazu zegoen artean, hori tampuko kontuak. Gorrotu duzu gurutxeta, pero Ez, gora gurutzeta. Hauzo askea. Irakurri urrengo, atera gaitzazu hemendik, lagundu. Ia li diguten urrengo bezi irakurri. Ni irakurruke dut, bale. Anonimo bi. 22 urte zestaokoa. Nere lagunek sarritan egiten dituzte iruzkin arrazistak, eta nik izirik jarraitzen dut. Beldur naiz zerbait esanez gero kuadrillatik kanpo geratuko naizela. Baina gero eta gogorragoa egiten zait horrelakoak entzutea. Tela marinera. Red flag. Atera hortik. Bai, atera hortik, anonimo. Osea, eske nire ustez, komentario arrazistak iten badituzte zergatik elkartzen zara. Ulertzen dut, agian, garazik lehen esan duzun moduan, ez duzu ezagutzen jende gehiago, edo ez dituzu bestelako lagunik, baina nahiko red flag da. Baina, A ber, nik uste dut ere, ez dakit zergatik deribatu den horretara, edo bideratu den kontu horretara. Baina komentatu daiteke ez. Nik uste dut konfiantza eduki beharko zenukeela hori komentatzeko. Eta baldin eta daugadazea dudu sentitzen. Hori da, pasara seguru sentitzen hori komentatzeko, orduan bai, negatik, agur. a ber, momentu gogorra da, baina dinatu, zure lagunak bentan badira, Bai, esan. bai hori da. Bai, nik uste aukera eman behar dela, tagian nik egunerokotasuna egiten ditut adibidez komentario batzuk, ez dire lagokiak eta konturatzen naiz, eta ere aukera eman behar zaie jendeari aldatzeko edo pedagogia egiteko, eta agian ez dira konturatu iruzkin arrazistak egiten ari direla. Ere aukera bat izan daiteke haien giroa hobetzeko kuadrillan. Ez claro, gauza da, komentario arrazistak eta egiten baituzte, berak arrazitak badira, hori aldatzea zaila da, baina behintzat
lagun horretaz gain, lagun onak baldin badira, esatea nolabait, nire hau ez da gustatzen. Adibidez, futbolekin bezala, ez da gauza bera, baina adibidez, badago pertsona bat, Barçakoa dela ahi a full dekide, eta beti izaten du, zuek pringau batzuk zaete, porque la real ez dakit zer. Kontxo, lagunak gara, baina hortik aurrera, nirekin ez hitz egin horretaz. Bai, mugak daude. Komentario horik, nire aurrean ez esatea behintzat, jarraituko gara ez dakit, pintxo bat hartzen eta gauza horik, baina zuen pentsamendu pertsonalak eta barrukoak alde batera utzi. Hori izan daiteke como alde bat, eta bestea da, txikos, agur. Baina, baldin badaude prest hitz egiteko, ondo gauza hauek hitz egin behar dire, ezta? Eta ulertzen dut bere beldurra, azkenean agian zuk transmititu behar izatea, zu bakarrik pertsona multzo bati edo pertsona talde bati nola sentitzen zaren, eta ez dakizun ez zer esango dizuten. Ulertzen dut beldur hori, baina espazio seguru bat badin bada, animatuko nuke pertsona bera llegaz ditze itera. Ia esan dut. Gauza bat, voltatuko naiz atzera, porque pentsatut kasonako pizka tarraro, baina ez dut esan nahi, defendatzen dudala, arrazista izatea, ez da gizero bada, nik uste dudala, norberaren burua, aldatzea, zaila dela. Bai, guztiz. Mas mira, un poco... Ez, esan nahi dut hori, azkenean, norbera bere ideia pertsonalak ditu, eta hori aldatzea kontxo urduan. Ez dut, ideologiarik defendatzen, behitzat, bakarrik hori izaten, hori da. Espada, que luego me funaiz. Ulertuta. Irakurriko dugu urrengoa, irakurriko dut nik. 25 urte, Bagatzakoa, Barakaldokoa. Karrera utzi eta beste bide akademiko bat hartu nahi dut, baina etxean urteak daramatzate hasi duzun amaitu behar da esaten. Ez dakit nola saldu ezin dudala horrela jarraitu eta benetan aldaketa behar dudala. Bueno, azteko gora Bagatza. Eta gero azten movida. Ida zure aportazio gora Bagatza ante todo, berdin zet komentatu duzuna, baina gora Bagatza. Oso berena da. Iraidez zerbait esan nahi. Bueno, hau nena, ez dut esango zin ben. Ez gurutzeta Barakal. Ordur. Bueno, vale. Esos. Pesadez. Kontra izana. A ver, karreren kontua. Zuek zaintu izan... Venga, un poco alegría. Un poco hori da. Aldatu energiak. Karreren kontua... egia da, nahiko gauza serioa dela sozialki. Aukeratu behar izatea gauza bat, eta hori egin behar izatea, eta zure ideia, jarraitu behar duzu, ezin duzu aldatu ideia. Ezin duzu pentsatu momentu batez hau hasi dut, baina gero kontrolatu egin naiz hau ez dela horrela. Inet karrera eta inet beste, hainbat gauza. Ulertzen dut, zaila izatea. Noski, normala. Etzan gainen hori komentatzen badute, pues ni te cuento. Baina... A ver, ella... Egia zanazak ez komento. Niri baita gai hau asko kezkatzen egin duen, ze adibidez nik ez dut oso argi ikasi gure dudan, eta beti esan zen baina eski sartzen bazara karri batean, eta gero, ez bazaude eroso, edo ez baduzu gustoko, aldatu zaitezke, lasai tal. Baina, ez dakit, esan duzun moduan sozialki agian pisu gehiago du, ez dakit, edo agian sentitzen duzu urte bat edo urte batzuk galdu dituzula, ez dakit. Betzo, aprobetzatuko dut Alaina Agirre aipatzeko, pila bat gustoko dut Alaina Agirre eta bere liburuak. Etorri zen behin ikastetzera, eta kontatu zigun, gai hau atera zuen, eta kontatu zigun, berari hau gertatu zitzaiola, eta detzo bera azken liburuan ez, baina han uste dut deitzen dela liburua, protagonistari alako zerbait gertatzen zaio, eta horri buruz hitz egiten dut, azkenean hori, berak esan zuen moduan ez da ezer gertatzen, eta ondo eraman beharko genuke, baina... Ja, bueno, ez da zer gertatzen, esatea oso ondo dago, baina aurre egin behar dietzi horrela. Zaila da, zaila da. Bakoitzak egin dezala nahi. Eta gainera, agian mundu guztiak ezin du permititu karrera aldatu. Zeuen kasuan aukeratu duzu, bueno, zeuek ez, baina zeuk gara aukeratu duzu nahi zenuen karreran? A ber,
aukeratu dut nahi nuena duela 2 urte izango dugu. Osea, azkenean, aukeratzen duzunean, bada como, venga, azkar, claro, dena azkar, aukeratu bat, eta aukeratu nun bat, bai, gustora, eta orain ez dut esango gustora ez nagoenik, ondo nago, baina egia da, karo, ni nire unibertsitateaz gain, izotzu badakizu, antzerkia eta musika egiten dut. Oda, ez ditut beste gauzak aldu atera guzten, ez dakidalako benetan, zer egin nahi dudan. Egia da, sortea daukadala nire gurasoak behintzat, ulertzen dutela alde hori ez, musika eta antzerkia jarraituko duela, eta laguntzen didate, ez dakit, momentu agian zaietan edo, baina, klaro, unibertsitatea aukeratu dut, zerbait aukeratzeagatik, pues ez guztiz, baina ez daukat argi, esango dizut eta badaramatzaat 2 urte ja. Baina, Bueno, eta claro, depende, etxean, eta nahi duzun karrera egin, gero mundura ateratzen zara, gauza ez da berdina, Ja. eta aukera dezakezu ere beste karrera bat egitea edo lana aldatzea. Eta dinok, en momentu horretan sentitzen duzu como que es el fin del mundo, eta es lo peor, baina ¿qué me pasa todavía? bai, baina nik uste aukeratu behar duzula zeure buruarekin eroso zauden karrera bat kasu honetan. Bai. Osea, eta zurekin lasai zure buruarekin, ez dinot zure ingurukoarekin edo hurbilekoekin. Oso bai, Eskearekin. bai, batzutan arazoak daude, ezta inguruagaz. Adibidez, esaten badut, batzutan, jendea, adibidez, arteak ikasi nahi dituela, eta beti komentario berdinekin, en plan, eske hori ez ditu irteerak, ez duzu lan aurkituko, claro. Eta da, en plan, ez duzu arrazoia, hori da panorama orokorra. Nik agian beste zerbait ikasten dut, eta ez dut lana aurkituko bez. Ez dago zertan, zenbat Bai, pertsona daude McDonald'sean lan egiten master batekin. Hori komentatzen zen, zalituren beste daude, baina Ja, duela urte batzu komentatzen zen pertsona badat masterrarekin McDonald's lan egiten. Pues eske, unibertsitatea ere saldu digute, como que es la salida absoluta bakarra. zeure lana lortzeko eta ez dago zertan. Orduan, consejito, egin zure buruarekin, eroso, erabakia zeure buruarekiko eroso Hori da. juntiarazi behar zaitu. Hori da. Bai. Eta punto. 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 Eta nahikoa da. Animo horrekin, porque zaila da egitea. Urrengo bat biali dugut, irakurtzen zuzuk iraiden. Bai. Lesbiana naiz eta nire familia nahiko kontserbadorea da. Ez dakit hobe den orain esatea, ni pres nagoenean. Edo itxarotea, neska. Lagun formal bat dudan artean, agian horrela hobetu ulertuko dutelako. 19 urte ditu eta San Vicentekoa. Bueno. Go lesbians. A ber, Bakizu ezer, eske oso ikoa da gai hau. Ez daten txarra denik edo ona denik, baina eske asko pasatzen da oraindik, Bai. que tienen narices dinot, hori da esan nahi nuena, eske barkatu primako gorra. Bai, normal. eh, Hau, kriston arazo da, eta oraindik lana dugu aurretik. Halako gauzekin bukatzeko egia esan da. Eta guztiz askitzateko, eta maitasuna normalizatzeko, eta zakit. Egia da, batzutan pentsatzen dugula, 2025an gauza hauek oraindik gertatzen dira, baina eske, ez dakit, ni gutxienez nabaritzen adidut como halako gorrotoaren kriston gorakada, eta gauza hauekin, ez dakit, zein da, zen pentsatzen zuek. ni defendatzen dut beti, edo saiatzen ez defendatzen, ez duzula komentatu behar zeure sexualitatea inori. Ze pertsona heterosexual batek ez dit komentatzen, kaixo etxo naiz, hetero naiz, jakin ezazun. Bai. Ez dago zertan, baina ulertu egiten dut baita etiketan beharra pertsona batzuekiko. Hau da, zeure buruarekin oso sentitzeko, edo identifikatuta sentitzeko talde batekin, edo pertsona konkretu batzuekin, egia da beharrezkoa dela etiketak egotea eta etiketetan zeu identifikatzean. Baina, hori egiteak bideratzen bazaitu, haunzin bibir absoluto zure familiarekiko kasu honetan, bani saiatuko nintzateke, lasai bazaude zure bizitzarekin aurrera egiten normal komentatu gabe zure sexualitatea, aurrera, ni hori komentatuko nizuke, ez duzu zertan komentatu behar norekin bai edo norekin ez. Nik uste dute, hori da defendatzen dudana.
baina egin heltzen da momentu bat, beharrezkoa dela zeuretzako hori egitea. Pues, adelante, egin, eta naiz eta oso zaila den, esperientziagatik, gero kriston pisu bat kentzen duzu gainetik. Baina oso zaila da. Osea, hori ez dizut ezurrek izango, oso zaila da. Oso zaila da, baina es como Ya están. muy liberador. Badago. Bai, pisu bat kentza bezala. Orduan, consejito, aurrepo bezala, zure buruarekin ondo egon, beharrez bat duzu komentatu eta zure bizitzarekin horrela egin, pues txika, aurrera, porque, ¿qué más da? Bai, eta zuk esan duzun moduan adibidez, armairutik ateratzearena. En plan, pertsona heterosexualak ez dira inondik atera behar, bale, orduan. Niri gustatuko litzaiak egitea haiek. Ea nola gestionatzen duten. Eta ni horrela. Benetan, Dios, es que... Bai. No espero, No espero de partes. Buah, tío, es que... Mario Kerren bengantza. Entzun, baina egia da esan duzun, eske ez du dinez, como, pentsatu, eske egia da, osea, ez dakit zer, ez duzu zertan esan behar, kaixo, bueno, ni eske neska gustoko ditut, osea, zertan laguntzen zaitu, osea, esan duzuna, agian zure buruarekin, como lasaiago bai egoteko, baina, da, como, a ver, osea... Eta... Maite duzuna eta listo. Eta, desafortunadamente, zure bizitzoan zehar, lan berri bat azten duzunean, sentitzen duzu behar hori. Aite lo dejo. Orduan praktika da, azkenean baita ere. Bai. Urrengo bat? Venga, ba. Venga, irakurtzen duzu, nik ez dut eskarra. No, ni. Bai, venga. Anonimoa, 16 urte Portugalete. Nire lagunik onena maite mindu nau, eta ez dakit esan behar diodan ala ez. Beldur naiz beharekin duan konfiantza galtzeari edo gure artean giro arraroa sortzeari. Bueno. Tómalo. Zer esan. A ver. Que no queda. Gerratu zaizu? Tipikoa da, komedatu nahi duzu? Venga, bai, story time. Bai. Gertatu zait. Gertatu Baina, zaizu. bueno, Eta, bueno, zu komentatu zu. Claro, Orduan zuzen da esperientzia esan gertuena duenez, izan duena. Errakitan gaue jakiteko. Bueno, Maruja. bueno, Egia txikitako da. lagunak, beti dani, osea, eskolatik, beti dani, konfiantza bat, kristona. Eta, bueno, hasten zara, eta konfiantza gehiagi, ez? Bueno. A ver, Zer da konfiantza gehiagi? Osea, lagunak ez lagunak. lagunak. Ah, vale. Bai, lagunak, baina oso ongi eramaten zara, baina igual, momentu haien batzen da, osea, zeo zer gehiago sentitzen duzula lagun horretaz, osea, ez dakit. Eta zuk zer egin zen nuen. Ja, lagun... Hoi da, esan zenion. Esan zenion, ez? Bai. Osea, a ber, hitz egin genuen. Porque... Ni bai. Wow. Sí soy. Osea, ni komentatu nion, porque egite ziten gauzak, que digo, vale, en plan, batzutan, uste dut berak ere nahi duela nirekin, en plan, zeo zer gehiago, baina gero ez iso horrela, baina... Eta, nola, aldatu zen giroa, nola bizitzen zenuen? Bai, osea, momentu giroa, bueno, pizka tirabiratxe izan zen, bueno, ni negoen horrela, en plan, zer egiten dut, nire laguna da, orain nola begiratuko diot, Claro. baina, bueno, gero hitz egin genuen, eta orain lagunak gara, Ez que gauza hitz egitea da. bai, osea, hitz egitek laguntzen du. Bai. Eta ze gomendatzen dizu pertsona honi orduan? Ba, zure sentimentuak adieraztea pertsona horri. Porque, izan daiteke baietz beste pertsonaren parte. Bater, claro, bateko aki. Eta Batek daki, bai. izan daiteke baietz. Izan daiteke. Hombre, claro, Emazabitz, daiteke. emazionalea. Izan daiteke esetz baita ere. Bai, zara, izan daiteke. Bai, nik uste baita komentatuko nukeela. Bai, Ni bai, eske ja erosoago egoteko, ez dakit edo beste pertsonak ulertzeko agian zergatik garona egoen. bai, eta atentzia, ja. Bai. Hausteko. Ba, hau zen da azkena jarri diguten, izan da azkena. Bai. Oso kontzejo eta ideia oso egokiak egin ditugu baiet. Bai, mi Dios eso le hace, o sea, Consejos vendo que pa mi no tengo. Efectivamente, consejos vendo que para mí no tengo, total. Hori izan barko litzateke atalko izan burua. Consejos vendo que para mí no tengo. Orduan, nahi baituzue consejos desastrosos oso gehiago ematea,
bidali behar dizkiguzue zeuek. Ze sare sozialetatik, Instagrama edo TikTokean, edo Spotify uste dut ere komentatu daitekeela. Komentatu eta nahi dituzue gure kontzejo, vamos, Oberena. oberena. Eta komentatu ea, zuen ustez gurutzeta barakaden, ala, ez zaira jakin edo, jakin Ya bada, vale, osea, ya vale. Ya vale. komentatu. Eso digo yo, ya vale. Asko, agur. Venga, beste bat arte. Mua, au. Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea.